Diotenez, Olof Palme oso jatorra zen. Suediako lehen ministroa saltsa guztietan sartzen zen hirugarren munduko herrialdeekin konprometituz. Saltsa asko gizon bakar batentzat. Eta etsai ugari. Olof Palme zinetik ateratzerakoan hil zuten. Ara, garraio publikoan joan zen. Magnizidioa ez da inoiz argitu. Erdialdeko Amerikako beste hainbat heriotza bezalaxe. Sandinistek 84ko hauteskundeak irabazi zituzten, baina ordutik Estatu Batuek finantziaturiko kontra mugimendua bereak eta bi egiten hasi zen. Sobietar Batasunak sandinistei eman zien babesa, eta Nikaragua xake taula bilakatu zen. Hariak noski, betikoek mugitzen zituzten. Eskerrak batzuetan ados jartzen ziren eta misil nuklearrak desagertarazteko ituna eta horrelakoak sinatzen zituzten. Seguru asko, horrek ere gure Petrov maitearen onespena izango zuen. Eta nazioarteko errepasoari jarraituz, askatasunaren estatuak 100 urte bete zituen. Burdinazko dama 3. aldiz hautatu zuten lehen ministro. Ordurako oso ezaguna zen ikatz mehatzeak itxi zituelako eta ahal izan zuen guztia privatizatu zuelako. Bitartean, Burdinazko tximeleta Imelda Marcos eta bere senarra Ferdinand Marcos Filipinetatik bota zituzten, eta haren 10.000 zapata pareak abandonatuta geratu ziren. Termiten biktima bilakatu arte. Pinochet onik irten zen atentatu batetik. Badakizue, belar gaiztoak zainak luze. No, pronto frenamos sin ningún tiroteo intensísimo, con metralleta, con fusil. Eta munduko pilota txapelketa Gasteizera iritsi zen. Ikusten duzuen bezala, zestapunta frontoi orlegietan jokatzen zen, baina beste modalitateak frontoi zurietan, beti bezala. Hori ere segituan aldatu zen.